Bai, kaixo, Fabio González naiz, Euskadiko Gaztearen Kontseiluko parte hartze teknikaria. Bueno, ari naiz orain aurkezten EGKak, Euskadiko Gaztearen Kontseiluak eman duen gazteak eta parte hartzen inguruko ikastaroa. Eta EGKaren motivazio nagusia da gazten parte hartzea bultzatzea, 2013an sortu zuen parte hartze berezko arloa eta arlo horretan landu ziren hainbat ekintza. Besteak beste ikerketa kualitatibo bat egin zen eta ikerketa honi esker hasi zen behatokiarekin lankidetza hau. Honen ondorioz, behatokiak eskatu zigun ikastaro bat ematea gazten eta parte hartzaren ingurukoa, ba, ezagutzeko hobeto nola parte hartzen den, zergatik parte hartzen den, ze tresnak dauden parte hartzerako gazten artean, eta ba, erabaki genuen baietz egitea. EGKak duen ezaugarri nagusia hain justu hori da, gaztek osatutako erakunde bat dela, bai arlo teknikoan eta bai EGKako kideen artean denak gazteak gara, eta ba bueno, guk jaso dugun ezagutza hori urteetan zehar, ba nahi izan dugu transmititu eta konpartitu ba parte hartzaileekin. Edukiaren aldetik, ikastaro honek zati teoriko, praktiko eta metodologikoa izan ditu. Bi saiotan banatua izan da, eta lehenengo saioan landu egin dena izan da gazteak eta parte hartzea identifikatzea, hau da zer, gazten geografia, zen arlotan ematen den gazten parte hartzea, hau da non, gazteen motivazioak parte hartzeko eta gazten arrazoiak parte ez hartzeko, hau da zergatik, bigarren ja saioan landu zen izan zen, ohiko parte hartzea eta ezohiko parte hartzea, hau da, nola ematen den parte hartzea hau. Gazten parte hartzearen inguruko datu esanguratsuak, gazten behatokiak argitaratu dituenak, eta azkenik dinamika praktiko bat ikastaroan zehar atera zena aplikatu alizateko. Ikastaro honek balio izan du hainbat kontuetarako, ezta? Baina nagusiak izango lirateske hobeto identifikatzeko gazteak eta parte hartzea, jakiteko zer den bai gaztea izaterena nortasun hori eta zer den parte hartzea, parte hartze modu berriak agertu direlako azken bolada honetan. Modu egokian interpelatzeko gazteak, interpelazioa ezinbestekoa da gazteen artean eta ondo egiten ez badugu izan daiteke partean ez hartzeko arrazoia. Prozeduren aldetik optimizatzeko, hau da denbora eta erritmoak, espazio fizikoak, kontuan hartu behar den guzti hori ba, gazteak eroso egoteko eta parte hartze dinamika on bate garatu alizateko. Parte hartze esporadikoak bueno, asumitzeko eta garatzeko, bueno, modu ezberdinak daudelako gaur egun parte hartzeko, lehen jarraikortasunetik ulertzen zen parte hartzea, eta orain jarraikortasun hori ere ematen da, baina aldi berean evoluzionatu da eta hori kontuan hartzeko eta garatzeko ezinbestekoa da parte hartzeon bate lortu alizateko. Parte hartze digitalari hurbilketa bat ere egin da, gazte mota ezberdinak eta profil ezberdinak ere aintzat hartu dira, devoluzioa eta maiz palpablen beharra espimarratu da ikastaran zehar, generoaren garrantzia, hizkuntzei lotutako ezaugarriak eta beste hainbat gomendio eta neurri parte hartzerako eta gazteak erakartzeko parte hartze sozialera. Azken finean, ikastaroan eredu ezberdinak kontrastatu ditugu, leku batzuetan dinamika batzuk ondo atera dira, beste batzutan ez hain ondo, ba guzti hori ezagutu nahi izan dugu, kontrastatu, elkar banatu informazioa eta beti jakinda
ondo atera denak eta ondo atera ez dena baliagarri izan daitekeela, ba hurrengoan hobeto egiteko. Thank you.